Kaixo Tokioko Olimpiar Jokoetatik. Gaur laugarren eguna dugu Japoniako hiriburuan eta Olimpiar Jokoak hastear dira. Gure lana batez ere Euskal Herriko kirolarien jarraipena egitea izango da. Ainara, zein da Euskal Herriko ordezkaritza Tokioko Olimpiar Jokoetan? Ba, 30 kirolari arituko dira leian 13 kirol disiplinetan banatuta. Olimpiar Jokoetan arrakasta dominetan neurtzen da. Euskal Herriko ordezkaritzatik zeinek izan ditzake dominak lortzeko aukera gehien? Rion domina bat eskuratu zen Maialen Txorraut piraguistak lortutakoa eta kasu honetan ere piraguismoan izan daitezke aukera handienak, bai Maialen berak eta ba Inigo Peñak ere ba modua izan dezaketelako domina bat kolkoratzeko. Ez dugu aztu behar ere golfa, Jon Rahm ikusgarri ari baita azken pare bat hilabeteetan, irabazi zuen Ameriketako Estatu Batuetako irekia, eta gero taldekako kirolean ere aukerak izan daitezke, futbolean, eskubaloian, waterpoloan eta behar badan neurri txikiago batean belar jokeian. Eta dakizunez jakez beti izaten dira ez usteak Olimpiar Jokoetan, eta zergatik ez horrere ba, kirolariren batek ba, ez ustea eman eta domina bat eskuratu ez. Kasu honetan ba, Virginia Diez arraunlaria berak edo Ander Elosegi piraguistak ba, beraien aukerak izan ditzakete. Olimpiar Jokoetan azkenengoetan bi izen eta bi izar gailendu dira batez ere, Usain Bolt eta Michael Phelps, Tokion ez dira izango, zein izan leizke Tokioko Olimpiar Jokoetako izarrak? Ba, kasu honetan izarroiek emakumezkoak izan daitezke, ez? Hiru izen nabarmendu beharko lirateke, batetik Simon Biles gimnasta, bestetik Alison Felix atleta eta azkenik Katia Ledecky igerilaria. Azkenean ba honek erakusten du ba azken urte edo hamarkadetan ba pixkanaka emakumeen kirola hartzen ari den indarra. Eta seinale da baita ere ba beste datu batena, ez? Olimpiar Joko hauetan parekidetasuna gero eta gertuago dago, parte hartuko duten atleten 49% emakumezkoak baitira eta 51% gizonezkoak. Dena den ez dezagun aztu oraindik ere ba emakumeek beren zailtasunak dituztela kirolari moduan eta berdintasunerako bide horretan ba urrats asko daudela emateke. Eta Olimpiar Jokoetaz hitz egin behar badugu ere, beste izpideetako bat koronavirusa izaten ari da noski, pandemiaren jokoak izaten ari baitira. Jak ez zeina momentu hontan eta jokoak hasteko ordu gutxitara egoera? Ba, jakina zan Olimpiar Jokoak larrialdi egoeran egingo ziala, ze Tokiok larrialdi egoera izendatu zuen Olimpiar Jokoen garairako, baino azkenengo egunetan ikusten ari da kasuen gorakada nabarmena. Atzo ia 2000-ara iritsi zian. Eta hor kontutan hartu behar da alde batetik ea Olimpiar Jokoek zer nolako eragina izango duten izurritaren bilakaeran Tokion, aintzat hartu behar da 80.000 lagun datozela Tokiora Olimpiar Jokoen aitzakian, tartean Geroni, eta gero bestetik azkenengo egunetan 67 kasu positibo atzeman dituzte Olimpiar Jokoekin zerikusia duten lagunen artean. Horietako batzuk Olimpiar hirian bertan. Orduan esan daiteke koronavirusa ere iritsi dela Olimpiar Jokoen bihotzera, Olimpiar hirira. Horrek esan nahi du antolatzaileek antolatutako burbuilak ba baditula zirrikituak. Eta koronavirusak eragina izan dezakela Olimpiar Jokoen funtzionamenduan. Eta zailtasunak zailtasun, ja da aukera dugu Olimpiar Joko hauek gertutik jarraitu ahal izateko, berria hasiera ekitaldian izango da eta emango dizuegu horren berri. Sayonara, Euskal Herria.